Klika, klika, klika! Astiro, lekuko aldaketa. Eskerrik asko, Merka Bilbao. Bueno, eta txokoak. Elkartea, Piru, eta Ibai Gane. Tipi tapa. Basauri, nere, korrikaren alde. Klika, klika, klika! Eskerrik asko txokoak, txalo bero bat aientzako! Eta tipi tapa! Basauri, nere, korrikaren alde! Hau pasuek, hau paianire! Lekuko aldaketa! Kalerokoak hartu deurie! Aupa Kalero! Auzo berezia Kalero! Gora Basauri, gora euskaraz! Basauri euskaraz! Beti euskaraz, beti! Udal batzak, hartu da udalak, udal batzak! Txalo bero bat aientzako! Asier, iragorri urrengo izan daiteken hautagai bat, Javi Baie, EH Bildutik, eta Roberto Galdoz. Animo! Altxorre ederragorik ez tekogu mundu osoan! Euskera lakorik ez dau inonbez! Inonbez! Euren aldarrikapenaz gain, euskeraz! Euskeraz beti! Oitz Zerna, Bego Moreno, eta Aitziber Borgas, eta Nora Martin! Ia ozenago! Tipi tapa! Bat aientzako eta eskerrik asko korrikan parte hartzeagatik eta euskeren alde! Korrikaren alde! Eskerrik asko Marikose! Beti! Bueno, rengo lekuko aldaketa udal euskaltegia! Haupa udal euskaltegia, venga! Euskeraz beti! Basauri osoa, euskeraz! Haupa Inigo, haupa Itziar! Garen alde! Dano kaletxo bakarrite! Eskerrik asko udal euskaltegia! Animo! Herri mugimenduetatik aldaketa etorriaku! Kamendeko Juan López eta Cesario Lejarreta! Gogoan ditugula! Gurekin ez dautzena gogoan ditugulako! Aupa korritea! Jokin, Bidebietatik, Aroa, Uribarri!
Animo, animo! Gaituena! Ezin dugu galtzen utzi eta euskaraz bizi behar dugu, euskaraz beti! Ikaren alde! Basauri mere! Korri! Asier, Geltze, Ander, Eñau, Jon eta Elede! Eajota! Beti euskaraz! Beti euskaraz! Aupa! EAJB, korrikaren alde! Patipitapa! Bueno, nortzuk etorriak usan, Ez dira izango aekakoak, Aupa, Aika! Aupa, Oskar! Batu baitezen guztiok armatiro. Iru! Iap! Bat! Bi! Eta iru! Iap! Basauriko berbalagunak! Eurika! Excuse me! Hapa Basauriko berbalagunak! Ez dakizu ezen laguntzen deurien euskaraz bizitzen Basaurin! Dagota, pausuz pausu, apude ritmora.